Lamiak gauetan ateratzen dira. Batez ere San Juan dirudi baino ez dira oso zarra. Beste gauza batzuk izutzen denak hau izotxo da. Nor da euskal mitologiako gizon otsoa da. Dauka otsoaren azpegia eta gizona den putza. Eta jaten du giza adagia. Non bizi da, basoetan bizi da. Eta basa jau. Eta lain hasiko gara mailetik. Hau ikusten duzuen bezala gaztuak da. Euskal mendietako basurroetan bizi da. Emakumearen malditu gorputza eta urterria eta batere jatzen da. Gurasoei obeditzen zioten aurra zigortzen ditu. Mailenekin ez tokitzen eta gizonara bat izan dituzten. Nor da basa jau? Nor da basoetan bizi da. Basoa eta natura zaintzen du pertsonaia da. Nolakoa da? Giza gorputza duen erraldoia da eta gorputz guztian hilea du. Non bizi da basoan. Zer egiten du? Artaldeak zaintzen ditu eta ekaitza dagoenean uluak botatzen ditu artzainak abisatzeko.